Zirkulazio aparatuan gorputzeko leku batetik bestera hainbat gai garraiatzen ditu odola. Denok ezagutzen dugu likido gorri, gazi eta salore. Odola gai likidoz, ura batez ere eta solidoz osaturiko substantzia gorrizka da. Eko erraz bereizten dira osagai likidoak, plasma, alde batetik eta likido horretan formatzen duen osagai solidoak. Globuluska gorriak, globuluska zuriek eta plaketak. Odola dela likidoa bezala, denak ezagutzen dugula gorria, gorrizka, eta aka plasma, ura betez ere. Eta eba idaztela osagai solidoak, globuska gorriak, globuska zuriak eta plaketak. Odol plasma. Hemoglobina substantzia gorriak osatuta daude. Substantzia horrek ematen dio odolari kolore gorria. Globuluska gorrien biriketatik zeluletara oxigenoa eta zeluletatik biriketara karbono dioxidoa garraiatzea da. Globuluska gorriak dira sustantzia batzu hemoglobina sustantzia gorriak osatuta daude. Eta sustantzia horrek ematen globuluska gorriek kolore gorria. Eta beraiek dutena da, ematen dituzten biriketara oxigenoa eta zeluletatik biriketara ematen dituzte karbonoa dioxidoa. Egin behar zutena da, 24. orrialdeko ariketa hori, irakurri dezuten eskema bat, egin behar dezuten.